zaintzen krisiak oso agerian utzi du mugimendu feministatik aspaldi esaten ari ginena hemen edo mundu maila badaukagula krisi larri bat e, zaintzen inguruan eta gainera mugimendu feministatik hau gertatu bezain laster zaintzen kriseri aurre egiteko mai bat jarri zen duten martxan. Bai, horre interpelatu ziren batez ere, bai agente politiko zein sindikalak, baina bai ere erabaki horietan guztietan albo batera uzten ziren beste eragile hoiei ahotsa eman nahi zitzaien, ez? Bai, etxeko langileei edo bai erresidentzietako langileei ere bai. Bai, hori nik oso garrantzitsutzat jo genuen. Euskal Herria bildun gainera hasieratik erabaki genuen, bueno, ez egon zalantzarik hor egon behar genuenik eta gainera uste dut hori lan egiteko modu bat dela. Legebiltzarren adibidez, e, saiatu gara ere bai, ba aipatu duzun moduan, ba etxeko langileen inguruan lan berezitu bat egiten, eta lortu genituen akordio batzuk, non eskatzen zen diagnostiko bat egitea Euskal Autonomia Erkidegoan kasu honetan, baitzeko langileek zeukaten prekarietate eta batzutan esklabutza egoeren inguruan ba diagnostiko bat egiteko eta horren aurrean ekintza plan bat egiteko egin ez duena gobernuak, ez? edo baita ere ba, etxeko langilez aparte ere ba, erresidentzietan lan egiten duten eh, langileen egoera prekarioa salatzeko, eh, dekretuak betetzeko, ba, hor hainbat eh, eh, eskaera egon dira, Eta, eta uste dut horrek guztiak garamatzala ez norabide oso argi batean ez. Bizitza erdigunean jartzearen eta horretan lanean ari diren pertsonen e, eh, bizikalitate erdigunean jartzearen inguruan ez. Ba, eskazkenean argi geratu dena guzti honekin da, bizitza bera dagoela jokoan, ez bizitza bera geratu dela kolokan, eta argi ikusi dena daren, nondik eusten zitzaion e, bizitza hoiai, ikuste zinetik eusten zitzaiela, eta gainera nortzuk eusten zioten ere bai. Bizitzak erdigunera, ja, pasatu da, lelo utxu bat, mugimendu feministak erabiltzen zuen lelo utxu bat izatetik, benetan errealitate bat izatera, eta orain, Juan joan bargaren nada, bat kolektibotasun hori eraikitzera, zelako komunitatea eratu nahi dugun erabakitzera ikusi da e, garai honetan ez, eh? nola joan garen eraikitzen nahi ditugune herri eta auzo eredu horiek, aldi berean ikusi dugu nola elkar zaintzara bideratutako eta kolektibora bideratutako espazioak nola desalojatu dituzten ere bai, eta hor, nago betiko zaintzaren kontradikzio hori ez, eh? bizitzak sustengatu bai, zaintzari garrantzia eman bai, baina baina nola, eta mugimendu feminista bai ari da erakusten nola egin nahi duen. Bai, eta nola egin nahi duen horretan, niretzako erdigunean dagoena da elkarlanaren bidez egin behar dugula. Eldu delako puntu bat, e, non, edo elkarrekin egiten dugun, eta espazio ezberdinetan aritzen garen honen inguruan, edo ez goazen inora. Eta, eta adibidez oso ageriko geratu zen norre zen eseri horretan, ez? Gobernuak eta honetan urkujuren gobernuak bertan ez esertzea erabaki zuten eta, eta guk pentsatzen dugu e, norabinoetan badela garaia eta neri bereziki posten hau ikusteak ba, mugimendu feministatik, e, eskubide sozialen kartatik edo e, ba, Euskal Herria Bildun programan bertan hitz egiten ari garela e, zaintzen sistema publiko bat martxan jartzearen beharraz, ez? e, publikotasunak inoizko e, garrantzia agerikoen utzi duen momentua dela orain zeden publikoak salbatuko gaitu ez gaitu ez salbatuko eta eta gainera guztiontzako e, universala izango den sistema bat behar dugu, ez? Eta horrek gainera emakumeen landoakoren edo prekarioaren bizkar usteari utzi eta e, ba, instituzioak bere, bere lana, bere ardura ere hartzera eramango gaitu eta horretaz gain ere ez, ba, bizitzek zenbat balio duten e, aipatzen ari garen honetan, ezin dugu astu indarkeria matxista, badela mekanismo bat, hau guzti ere bai, pandemia garaian emakumeak eraiak izan direla Euskal Herrian, eta bueno, mugimendu feministak erantzun bat, ematen saietu zen ere, egoeraren berezitasun horretan, baina dut badela garaia ere, ba, elkarrekin erantzuteko, ez? Eta horretarako guk ere programan kokatu dugun ideia garrantzitsuenetariko bat da indarkeria matxistari aurre egiteko euskalitun bat, baina ez horren beste papel bat behar dugulako, izik eta prozesua behar dugulako, ez? Elkarrekin eraikitzeko prozesua behar dugulako, eta edo mugimendu feminista, eragile sozial sindikalak eta alderdi politikoak edo instituzioak elkarrekin lan egiten dugu, edo ez diogu benetako pandemiari, ez, indarkeria matxista eta emakume honganako diskriminazioa den pandemia horri aurre egingo. Bai, eta argi ikusten da, ba, feminismotik baditugula ditugula alternatibak, badak egula, nora joan nahi dugun, badugula zer esan, ez, eta... Horretarako, inoiz baina garrantzitsuagoa da, prest gaudela adieraztea. Gu prest gaude zutik jartzeko gogoekin eta herrialde feminista bat, Euskal Herri feminista bat eraikitzeko prest.